Asteburuan ospatu da Urdazubin kontrabandisten lasterketaren edizio berri bat. Zehazki larunbatean, arratsaldean ateratzen zen gaueko lanak deituriko lasterketa froga. 9 kilometro terdiko ibilbidea 600 metroko desnibelarekin egin zuten lasterkariak. Emaitzak hauek izan dira. Senior gizonezkoen mailan lehen postuan Jon Ridruego Fernandez, bigarren Odei Lujanbio Apezetxea, hirugarren Gatxen Matio, laugarren Unai Jantzi Maritorena, bosgarren Asier Apezetxea Iparragirre, seigarren postuan Mikel San Juan Espinosa eta zazpigarren Beñat Albistu Etxeberria. Emakumezkoetan nabarmendu dira Maria Ordóñez Marina, Naiara Irigoyen Indabe, Elisa González Franjo eta Benita Rea Ariz. Sarien banaketa gaueko 9 egin zen eta bertan pintxok, txistorra eta xingarra jateko aukera izan zuten. Igandean jokatu zen Urdazubiko cross lasterketa maratoi erdia, denetara 22 kilometroko ibilbidea eta igoerak, Otsondo Txiki Azkar eta Aragoitia. Hemen lehen postuan Ander Iñarra Olaziregi, bigarren Inigo Macias Zipriain, hirugarren Damien San Martin, laugarren Odei Lujanbio Apezetxea, bosgarren postuan Julen Fernandez Arin, seigarren Xuban Eugi Goñi, zazpigarren Jon Ugalde. Emakumen artean nabarmentzekoak lehena Alicia Olazabal, bigarren Lourdes Oiartzabal, hirugarren Kobreur Bero eta laugarren Maria Iraizoz.